aurrera egiteko beste helburu bat, zehatz bat, planteatzen dugu. Ta zein da helburua? Ingurumenaren arloko politika publikoetan Europako erreferente bihurtzea. Eta horretarako energia berriztagarrien bidez, euskal etxeetan konsumitzen den energia elektrikoaren 100% sortzeko plana garatuz. Hau da gure helburu zehatza. Beste alde batetik haize energiaren ingeniaritzako nazioarteko eskola sortuko dugu hemen Euskadin, gainera izangoa lehenengo eskola munduan. Beste herrialde batzuetan krisiaren aitzakiarekin ingurumenekiko konpromisoei bizkar ematen dioten honetan, guk Euskadin gure konpromisoei eutsi eta areagotu egingo ditugu. Guk iraultza berdearen bidetik ekingo dugu.